Bueno, ba, arratzaleone guztioi, eta mila esker. Gaurko maingurura horbiltzeagatik, egia da, bueno, maingurru bitxia, men urrun zaituztet, ez? 2 metroko distantzia hau mantenduz, baina, bueno, nahiz eta urruntasun hau egon, iruditzen zaigu urruntasun ere simbolikoa dela, ezta? Gure komunitatea gero eta elkartuago dagoela, gero eta batuago dagoela. Zalantzari gabe, bueno, pandemia honek gogor jo du, pandemiak honek gogor jo du zaurgarrienengan, pandemia honek gogor jo du ahulenengan, eta hezkuntzaren eremuan ere bai, eta euskararen eremuan ere bai, eta gure komunitatean eremuan ere bai. Pandemia honek erakusten du, pandemia hau erakusten ari da, gure sistemaren gabeziak, eta hezkuntzaren kasuan ere, ikusi dugu, sistema ahula dugula, ikusi dugu zenolako urraketak egon diren hizkuntza eskubidetan, zenolako urraketak egon diren osasun asistentzia euskaraz jasotzeko, zenolako urraketak egon diren pandemiari buruzko informazioa berezko hizkuntzan jasotzeko. Orduan, egia bada, pandemia honek hainbat ahulezia, gizartean hainbat ahulezia utzi dituela agerian, baina hizkuntzarena eta hizkuntzarena ere bai. Hala ere, pandemia honek ere, badaka gauza guztien moduan, txarrenari onena ere atera dio, ikusi dugu komunitatea atera dela, komunitateak elkar zaindu duela, komunitateak elkartasunez jokatu duela, aitortu behar da sortzaileek egin duten lana, aitortu behar da euskarazko edabideek egin duten lana, alegia benetan, txarrenari txarrena ateratzen dio, baina txarrenari onena ateratzeko gai ere izan da pandemia. Eta harri hori tiraka, kontseilua geroan jarri du bere begirada, ezta? Iruditzen segulako, testu inguru honetan, parametro berriak ari direla eraikitzen, ez? Nola eraikiko dugu gizarte berri hau, zen izango den oinarria, zaintzaz hitz egiten da, komunitateaz hitz egiten da, eta gure ustez, parametro guztiek bat egiten dute guk askotan aldarrikatu dugunarekin. Azken finean, guk beti esan izan dugu, geroa euskaratik eraikitzea dela, geroa justiziatik eraikitzea, geroa berdintasunetik eraikitzea, alegia gizarte berdintzale bat eraikiko badugu, hizkuntzaren parametroa, euskararen parametroak erdigunean egon behar duela. Todi izan da, arrazoia, no? Ikusiko zaituzia honezkero bideo batzuk, baina kontseiluak dinamikau abian jartzeko. Geroa euskaratik eraikin nahi dugulako, elkar hartuz, elkartasunez eta elkartzainduz. Eta horretan guztian kokatzen da gaurko maingurua. Egia da, oso pozik gaude, zaituta, bueno, berriarekin eta foroarekin, o Matilugade Kulturparkearekin batera antolatutakoa, bueno, mila esker zuei, baina mila esker streaming bidez ikusten ari diren. Eta eskerrik asko izlariei, iruditzen zait, oso plantxa polita dakagula, oso ekipo polita dakagula, lehen ez dandakoaren gatik, ez da? Bueno, askotan hitz egiten dugu interseksionalitateaz, askotan hitz egiten dugu ertzetatik erdigunera eraman behar ditugu hainbat elementu, euskararen ere bai, eta iruditzen zait gaurko plantxarekin, bueno, bez, horre guztiak, arioie guztiak, lotzeko aukera izango dugula, eta bueno, lortuko dugun oiala, koloretsua eta polita izango dela. Ne aldetik, besterik ez, mila esker, gaur ona hurbiltzeagatik, mila esker, streaming bidez jarraitzen ari diren ikusle guztiei, eta, bueno, ja, goizalderi emango diotitza, eta bera ja, bera goberna dezala, hemengo hartaldea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, arratsalde on denoi, hemen zaudeten hoi, eta baita ere, sarearen beste aldean zaudeten hoi, esatera joan naiz leioaren beste aldean, kasi leioa bihurtu baita azken egunotan sarea. Esan behar dugu, ordu bete egongo direla hitz eta pitz, baina norbaiteke gero amaieran galderaren bat egin nahi badu, edota bai sarearen bidez, edota bai hemen zaudeten hoi, bidea emango dizuegu, ba, galdera hori egiteko, jasoko dugu eta beraiei zuzenduko diogu. Bueno, traola bat dago, geroa euskaratik, hor dago, norbaitek Twitter bidez txiokatu nahi baldin badu, ez dakit hemen wifirik dagoen? Bai? Bueno, ba, badakizue. Wifia dago, beraz, txiokatu dezakezue. Bueno, dinamika hau abiarazui egin du kontseiluak, Martin Ugalde Parkeak eta Berriak, euskararen normalitaterantz,
Eta gaur saiatuko gara, ez dugu irtenbiderik emango nik uste dut, ez? Hemen saiatuko gara gauzak ez dakit argitzen edo galdera gehiago gaineratzen dagoeneko mai gainean daudenei, baina bueno, saiatuko gara behintzat ordu bete inguru elkarrekin konpartitzen bueno, gure kezkak, gure zalantzak eta gure galderak ere bai. Gurekin daude hiru pertsona, batetik erdikaldean daukazue Amelia Barkin, bera Bilbon jaioa da, filologia erromanikoan doktore, irakasle eta ikerlaria, Mondragon Unibertsitatean ematen ditu eskolak, Emakundek 2008an argitaratutako euskararen erabilera ez sexista monografikoaren egilea da, bere gogoetak eta egindako ikerketa lan batzuk Inguma datu basean irakur ditzakezue nahi baldin baduzue. Duela hiru urte Jakin Aldizkarian kaleratu zuen artikulua nabarmendu nahiko nuke, euskara generoa klasea eta jatorria eskolan, edota aldizkari berean 2008an immigrazioa eta euskara kaleratu zituen. Orain ez da momentua, baina gero momentu bat badukazue sarean kontsulta daitezke. Eta esaldi bat hartu dut argian 2010. Urtean emandako elkarrizketa batetik, ez dakit berdin pentsatzen jarraituko duzun, ze 10 urte pasatu direla konturatu naiz oraintxe bertan. Etorkinak ez du arazo berririk ekarri euskararen auzira. Etorkinak ez du hemengo hizkuntza egoeraren berririk. Gehienek ez dakit hemen gaztelania ez beste hizkuntza bat hitz egiten dela etortzen dira, eta gure egoera soziolinguistikoarekin egiten dute topo, eta ez dute errez ulertzen. Eta nola ulertu, zergatik ikasi behar dute beraien seme alabek kalean entzuten ez den hizkuntza bat. Hori da besteak beste esaten zenuen, arratsaldeon Amelia, eta eskerrik asko etortzagatik. Bai. Josu Amezaga hemen nire eskumatara dago, Karakasen jaio, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta ikerlaria da, ikusentzunezko komunikazio eta publizitate saileko zuzendaria, nor ikerketa taldeko burua, soziologian doktore, bere ikerketa lerroa, kultura, komunikazioa eta nortasuna dira besteak beste, Australia edo eta Eskoziako unibertsitatean ibilia da ikerketa lanetan, eta hemen ere utziko dut hausnarketarako esaldi bat, 2018an berria egunkariak jaso zuena, berak emandako euskarazko kultur kontsumoa ulertu nahirik itzaldian oinarrituta, esaldi bat atera dut. Eta esaldia da, euskaldungoa aldatu eginda azken hamarkadatan, kontzeptuek eta ideiek ez digute lehen bezala balio, euskaldun asko, euskaraz guzti sozializatu gabe daude, euskaldun ez diran asko, daude eta egongo dira gainera. Pentsatzen dut, jarraitzen duzula berdina pentsatzen. Bai, 2018koa antzeratxu bai. Urte bidira. Ez beti, baina kasun tamen. Arratsaldeon eta eskerrik asko zure etortzagatik. Eta han aurrez aurre Idurre Eskizabel, Beasainen jaioa, kazetaria, antropologoa, idazlea, irakaslea, ikerlaria, bere artikuluak ere irakur ditzakezue Inguman. Iaz Sus argitaletxearekin kaleratu zuen Trikua esnatu da, poesia liburu oso interesgarria eta oso ona. Hori ere hasi irakurtzen. Ez Trikua ez da poesia, barkatu. Ai, ez Trikua, ez barkatu, Goseak Janak da poesia, barkatu. Bueno, Goseak Jana irakurri eta Trikua esnatu da, ere bai, jakina, erdioana edo lau eskutara idatzi zuen Lore Agirrerekin, hor dagoen Lore Agirrerekin. 2018an, Sus argitaletxearekin kaleratu zuen liburu hau, eta poesiarena. Eta esaldi bat aipatu nahi dut zuk ere emandako elkarrizketa eta idatzitako hietatik, eta esaten du esaldiak, bueno, paragrafoak. Badago euskaldun izatearen eredu bat, ideal bat, gune eta une batzuetan, baina uste dut iruditeria berri bat sortzen ari dela. Beste gauza bat da euskalgintzak subjektua nola eraikitzen duen, eta euskalgintza aspalditik da zabal eta askotarikoa. Bestela ezin dira ulertu euskara galtzear zen lekuetako bizi berri prozesuak. 2018, bi urte. Hori uste 2020koa dela eta... Hau 2020koa? Bai, Twitterren eztabaida baten botatakoa eta memorian berri xamar daukat, bai testu inguru eta bai zergaiti bota nuen, eta hortan bai... Era bat ado zaude. Bai, zait askotan gertatzen. Arratsaldeon zuri ere. Arratsaldeon.
Niri gustatuko litzaidake hastea izenburutik. No, euskararen normalitaterantz esaten du izenburu honek, aukeratu Euskontseiluak aukeratu duen izenburu honek, eta hiruroi galdetu nahi dizueke zer den normalitatea eta ia nahi ote dugun lehengo normalitate zarrera edo itzuli. Josu. Ara. Zergatik. Bueno, arratsaldeon. Euskararen normalitaterantz. Engaldera zaila da. Normalitatea duela 40-50 urte guk ulertzen genuen, bueno, berez uste dute normalitate kontzeptua hizkuntzetan edagokiola gehiago bere korpusari, ez hainbeste estatusari, hau da, normativizatu. Pues, hizkuntza batu, gramatikalizatu eta abar. Uste dut berez, zentzu horretan erabiltzen ez izala terminoa, baina gero gurean eman genion beste adiera bat, eta izan zen sozialki normalizatu, bere estatusean normalizatu. Duela 40 urte errezagoa zen normalizatzea ulertzea. Guk nahi genuen beste enpare izatea, beste barik. Pues beste daukatena, gaztelerak duena, ingelesak duena, beste herrialdeek, beste herriek dutena, ba guk ere eduki nahi dugu. Zer gertatzen da gaur egun? Batetik ez gara iritsi horretara eta bestetik beste normalitatea ere kolokan dago. Hau da, hizkuntzen munduan ez euskara, eske hizkuntza guztiak daude gaur egun dantzan. Lehen duela 40 urte normala zen akademian gure inguruko akademian gaztelaniaz edo frantsesez idaztea eta gaur egun normala dena da ingelesez idaztea. Duela 40 urte nazioarteko harremanetan frantsesak pisu oso handia zuen, gaur egun ingelesak du. Duela 40 urte normalean gizarte batean, gizarte gure inguruko gizarteetan, honeko gizarte elebakarrak ziren, hizkuntza berbera erabiltzen zen, eskolan, komunikabideetan, estatuan, etxean, kalean, eta abar, eta gaur egun hizkuntza aniztasuna gero eta handiagoa da. Gizarte ia guztietan. Eta gaur egun, nahiko normaltzat hartzen dugu zenbait tokitan, egunean zehar, lehen guretzat normala bazen, egunean zehar bi hizkuntza nagusiki erabiltzea, erdara eta euskara, baina gaur egun gero eta gehiago, hirugarren, haren laugarren bat. Hartzen badugu eguna bere 24 orduetan eta erabilera guztietan. Igual lagunekin hizkuntza berbera erabiltzen dugu edo bi hizkuntza eskolan bat, baina gero hartzen duzu telefonoa eta aplikazioak ez dakizelako hizkuntzatan daude edo ez dakize tresnaren eskuliburua beste hizkuntza batean edo Twitter bat iriste zaizu eta barra eta barra. Esan dut, normaltasun kontzeptu hori bera ere aldatu egin da. Beste hizkuntzentzat ere bai. Orduan, horren galdera da, nora joan nahi dugun. Orduan, nik ez dut hainbeste, pentsatzen termino hoietan. Gehiago pentsatzen dut, nik nahi dut euskara egoera berrietara moldatzea. Euskara egoera berrietara joatea eta egoera berriei aurre egitea. Hori normala den ala esten, bakoitzak definitu dezala. Baina hori planteatuko nuke, normalitate kontzeptuaren problematizazioa planteatuko nuke. Amelia? Bai, binik beste erpin batetik tiratuko dut. Lehengo normalitatera edo normalitatera itzultzea ez da. Niri ideia gazi gozoa iruditzen zait, alde batetik nahi dugu, nahiko genuke, ze konturatu gara denbora honetan, minorizatuta zegoena are minorizatuago dagoela orain. Eta ikusi dugu, subalternitateak pairatzen ari zirenak, orain haien egoera ikusi dute horiek, ikusi dute okertzen, ez? Prekarizatuek, zerbitzu domestikoan lan egiten duten emakumeek, zaintza behar zuten zarrek, presoek, arazo psikiatrikoak dituztenek, desabantaian zeuden ikasleek, hoie guztiek ikusi dute haien egoera okertzen, eta baliteke pentsatze, lehen hobeto geunden orain baino, ez da? Eta datorrena horrek ez dirudi gozoagoa izango denik, ez da? Eta arlo honetan, euskara ere,
sufritzen ari da, eta bueno, ba, egoera honek zailduko luke ba, Josuk aipatu duen normalizatze prozesu hori, ez da. Nik uste dut ikusten ari garela, ba, euskara dentsitatea galtzen ari dela, igual gero izango dugu aukera hezkuntzaz hitz egiteko, eta hor nabarmena da, eta beste arlo batzuetan ere bai. Tarduan, ba, nostalgia puntu hori gerta daiteke, ai, itzuliko bagina lehengo egoerara ez zen oso ona, baina orain okerrago gaude, ezta. Bestalde, claro, ikusten ari gara aukera batzuk, irekitzen ari direla, arrakala batzuk, oportunidade batzuk, esaten dute, ezta, ikusten dugu, ba, natura berreskuratzen ari dela apur bat, ez, geltzean gelditu gara gizakiok, eta badirudin naturari ari dela berreskuratzen zeo zer, osatzen ari dela, ba, ikusi du posible dela kontsumoa egun batetik bestera zera gelditzea eta ez zaigu ezer gertatu, ez? Eta orduan, bueno, ba, hor badaude beste aukera batzuk, ezta? Ikusiko dugu horrekin guztiarekin zegertatuko den, ez? Baina, gero, normalitatea, ez, normalitate hitza, Josuk problematizatu du eta nik uste dut gero eta gehiago kostatzen zaigula esatea komatxoak jarri gabe, ez? Eta sentitzen dugu mesfidantza ikasi dugulako normalitate horren atzean batzutan dagoela bestea, ez? Ba, konparazioan anormala dena mespreziatua dena eta normal zeo zer normal egoteko egon behar da bestea ere bai, ezta? Eta orduan, ba, adibidez LGTB mundutik eta queer ikasketetatik datorkigu, ba, ezera ez, hausnarketa hori, ba, normalitatea kolokan jartzea, ezta? Hor dator, ba, ez dakit Judith Butlerren esaldi ospetsu hori, ezta? Bueno, ba, ez dugu zertan normalak izan, ba, zilegiak edo benetazkoak izateko, ez? Bidezkoak izateko, ez da? Orduan, batzuk kostatzen zaigu euskararen normalizazio prozesuaz, normalizazio, normalkuntza hitz hori, ja, kostatzen ari zaigu apur bat, ez? Badakigu nondik datorren zer esan nahi duen, baina claro, beste hausnarketa batzuk etortzen dira beste arlo batzuetatik eta bueno, eta testu ingurua ere aldatu da. Ja, ez da bere terminoaren sorkuntzaren testu ingurua, Josuk aipatu du nola aldatu den testu ingurua, orain beste hizkuntza batzuk sartzen dira tartean. Bestalde, ja, agian ez dugu nahi izan hizkuntza hegemonikoak diren bezalakoa. Hori ez da gure eredua, ez dugu horrela jokatu nahi. Batez ere gure gizarteak ingelesaz eta frantsesaz gain, ba, gure gizartean daudelako 100 hizkuntza baino gehiago momentu honetan, ezta? Eta badakigu hizkuntza hegemonikoek nola jokatzen duten hizkuntza minorizatu guztiekin, ez bakarrik euskararekin, baizik eta etorkinen hizkuntzekin, ezta? Orduan, nik uste dut hor bai, ja kostatzen zaigula, ez, normalizazioa, normalitateaz hitz egitea, ez da? Orduan, bueno, ba, fin, ba, ez dakit nik, nahiko dugun itzuli, itxaron apur bat, haber beste zerbait, hobea gertatzen den, ai. Idurra. Bai, ni ere pixka eta Ameliaren hildotik, normalitatea eta euskara, ez? Eta lehendabizi bururatzen, bueno, niri bururatu zaidan abeintza da hori oksimoroi bat dela. Eta gainera oksimoroi bat geruza diferentetan, ez? Baina pixka bat, kontseiluak, zera ez, kanpaina honen hildotik eta gauza baten jarri nahiko nuke begia. Azken egunetan gure etxean asko aipatu deguna, ez? Eta euskararen normalitate edo lengoaren horretan zertaz ari garen. Adibide batekin. Bi egun dira Matxin Larzabal kazetaria hil dela, ez? Euskarazko kazetaritza bide urratzaile handi bat. Eta gainera egun hauetan han eta hemen ba hainbat soslai ohoratze jasotzen ari dena, ez? Hainbat oroimen eta halako proiektzio publiko bat, ez? Baina baldin bagoaz Matxin Larzabalen egunerokora urte askotan eguneroko hori prekarietatea izan da. Bere egunerokoan. Eta bere egunerokoan prekarietatea izan da
euskaraz lan egitea hautatu duelako. Eta nolabait, bere burua euskaraz ardaztea. Hori lan esparruari dagokiola. Eta gainera esango nuke euskalgintzako hainbat lekutara trasladatu dezakegula hori. Baina esango nuke prekarietate hori geruza horretatik aparte beste askotan ikusi dugula. Eta pandemiaren honekin, ba, bueno, Ameliak aipatu du, ez? Nolabait zaurgarrienak nolabait gehien eraitsi diren neurrian, ba, ikusi dugu, ez? Euskararena zer den, zer izan den, bai? Ba, jendaurreko, esan nahi dute, agintari eragileen, jendaurreko erabileran, nolabait parekotasuna eskuratua daukan administrazio eremuetan ere, ba, krisitxo hau nolabait nahikoa izan da ikusteko ze arintasunez daukan parekotasun horrek. Orduan, batetik prekarietatearena, bere lehengo egoeran ere egoera prekario hori. Orduan, hartara itzultzea, txarrena da, prekarietate hori, ba, desio bihur dakigukela, ba, denok hemen susmatzen dugun giroa nagusitzen bada, ez? Hizkuntz politikan bezala, politika sozial eta justizia sozialarekin zerikusia duten politika gehienetan. Orduan, uste dut lehengora bueltatzeak ez duela izan behar inola ere desio bat, bai gutxienekoak aldarrikatu eta berreskuratzea, baina oso kontuan izanik prekarietatea dela eta gutxienekoak direla, eta uste dute badela momentua nolabait gogoeta esatera nindua, baina hainbestetan esan dugu gogoetarena eta pentsatzearena, eta baina uste dute badela momentua nolabaiteko marra gorriak ezartzeko edo nolabaiteko oinarrizko hitzarmenak abiatzeko, ez? Azken batean erakutsi diguna honek guztiak besteak beste da euskara ez dagoela oinarrizkoetan, ez? Hainbeste zerbitzu esentzial eta premiazko eta ezinbesteko aipatu dugun honetan, ba zerbait erakutsi badigune guztia da hortik kanpo dagoela, ez? Orduan oinarrizko hitzarmen bat uste dut behar dela, hain zuzen ere oinarrizkotasun hori benetan benetako zoru bat emateko horri. Bueno, bai. Entzuten da, bai, bagane. Ez genik, nereari heldu diot gehiago normalizazioaren ideiari maila globalago batean, ez? Orain etorri eta ia alarma egoerara eta krisi garaira eta normalitatera itzultzea bada lehengo normalitatera. Hemen ere, neza konkretoago izan, antzeko ideia bat planteatuko nuke, alegia. Hizkuntzen egoera ez da estatikoa, dinamikoa da, eta bila betetarri hauetan aldaketa gertatu dira. Eta aldaketa horietako batzuetan euskarak asko galdu du. Eta euskarak asko galdu duen neurrian erdarak asko irabazi du. Orduan, itzuli ezagite itzuliko garen normalitatera, edo kostako zaigu lehengo egoerara itzultzea. Baina hori ez nuke ahaztu nahi, osea, egoera dinamikoa dira. Eta hemen galera, nire ustez, handi samarra gertatu da. Eta galera, baten galera bestearen irabazia da. Galderak ingo ditut, baina bueno, nahiko nuke solasaldia sortzea, Orduan, bueno, horren arira, hain zuzen ere alarma egoera izendatu eta bagenekien euskara egoera zaurgarri batean zegoela, leku batzuetan zaurgarriago besteetan baino, baina hemen nabarmen gelditu da, bueno, iaia bigarren mailako gauza bat dela hizkuntza eskubidea, ez? Beatogiak jaso ditu hizkuntza urradura dela eta salaketa gehiago, eta zuk aipatzen zen dituen Idurre marra gorriak eta nahi nizueke galdetu nola edo non ezarri marra gorriak, nork ezarri marra gorriak, zelan blindatu euskara horrelako egoera batean, ba kasi esatera joan naiz kulturaren pare usteko, baina bueno, baina bai, ulertu didazu, venga, Idurre. Horren giltza baneuka. Esan dugu hasieran, hemen galderak planteatuko ditugula. Bai, bueno, nik, esanet,
hizkuntz politikarena eta hizkuntz gatazkarena behin da berriro daukagun debate bat da, hogeita mar, berrogei, berrogeita mar urtez, egun urtez, ez? Eskuartean. Eta, bueno, nik itzarmena noski momentuz nolabait gure jendarte antolaketan eragile importantenak direnen aldetik eskertuko nuke, eta hor eragile politikoak eta nola ez alderdi politikoek egiten dutena baino zerbait gehiago egin beharko lukete, eta guztiez ari naiz, edo behintzat bai haien burua euskaltzaletasunean kokatzen dutenekin, eta baita ere demokrazian kokatzen dutenekin. Kosta egiten zaigu, nik uste dut, hizkuntz gatazkarena demokraziaren terminoetan jartzea, ez? Kosta egiten zaigu, urteetan eta urteetan diskurso diferenteak sortu dira, trakzio indar diferenteak, baina nik uste dut termino hoietan ulertzea importantea dela, besteak beste hizkuntza komunikatzeko tresna izateaz aparte, nor izatea egituratzeko tresna importanteenetako bat delako, bakoitzarengan, bakoitzak berearekin. Baina nor izatez ari garenez eta nor izate oso ez ari garenez, uste dut demokraziaren terminoetan planteatu behar dela. Gero, erabate interesgarria iruditzen zait eta hau guztia pentsatzerakoan eta amarragorriak eta hitzarmenak eta esate baterako gaur egun hizkuntzen, ez dakit, normalizazioa edo elkarbizitza edo kudeaketa hobe bat nondik pasatzen den ere oso ondo pentsatu beharko genuke, eta ados nago, ez dakik gureak izan behar duen hizkuntza hegemonikoek orain arte erabili duten eredua. Bai iruditzen zaidala eragile politikoek, eragile sindikalek eta nolabait jendartean eragile diren guztiek serio heldu beharreko gai eta debate bat. Nire ustez, tamalez, oso gutxitan egiten dena. Eta gainera, hori ez, norantzko haue guztiak aintzat hartuta. Josu. A ber, marra gorri bat. Nik uste dute, marra gorri bat izan beharko litzatekeela euskara ezinbesteko izatea. Hau da, krisi honek gauza bat utzi du agerian, edo nik ikusi dut gauza bat ezagiri jendea doz egongo den. Baina nik ikusi dudana da, euskara ez da ezinbestekoa. Euskara, erderaz esaten den moduan, prescindible da. Ez dut aurkitu hiztegian horako itzulpen edo ordain egoki egirik. Euskara kengarria da. Honelako uolde badator, honelako tsunami badator etorri da moduan, eta euskararik gabe egiten diogu aurre. Euskara desagertu eginda, praktikoki espazio publikotik, desagertu eginda, agindu, aholku informazio askotatik, eskolatik, komunikabide askotatik, desagertu eginda, hortik datuz gero kontseiluan jaso diren kesuak eta bat, eta orduan hemen nagusitu da ideia bat, eta da, gauza garrantzitsuetarako erdera hobeto. Eta hori, nik uste dut, etorri dala, eta jauzi zaigu gainera, mila bete eta erdian, ezagidana da, horrek ze ondorio utziko duen hizkuntzen inguruko ideologian eta abar. Baina somatzen dut, handia izango dala, nire beldurra handia ematen dit. Demostratu da, gauza garrantzitsuetarako gaztelerak edo frantsesak balio dutela, ez euskarak. Eta hori, beldur naiz, gure subkonsientean esote den lehen baino are gehiago geratuko. Ni horre beldurra ematen. Horren kontra, zein da antidotoa, omarra gorri edo egin beharrekoa, nik uste lortu behar dela euskara ezinbesteko izatea. Eta ezinbesteko izatea esaten duanean, ez dut esan nahi, hizkuntza bakar, eta horrein izutzen nahi, hasierako nire interbentziora. Eta berrogei urte, gizarte bakoitzean zegoen hizkuntza ezinbesteko eta ia kenduta
elebidunen kasua eta hizkuntza bakarra zen. Hizkuntza bera gauza guztietarako. Telebista, etxea, eskola, estatua, legea, sinema eta bat. Ez nik ez dut esaten euskara bihur dezagun bakar gaur egun 21. mendean ibiltzen zait ameskeria. Gaina ezakik nahi dudan be. Baina bai ezinbesteko. Bizitzaren arlo bakar batean nahi baduzue, baina ezinbesteko. Eskola bebeteko, euskara behar da. Telebistikozeko, euskara behar da. Lanpostu bat izateko, euskara behar da. Ezakin zertako, baina ezinbesteko. Zeren hori bihurtu ezkero, euskara gutxienez arlo batean ezinbesteko bihurtu ezkero, euskaraz bizi nahi duenari emango dio arnaza. Emango dio aukera beste donoren aurrean jarri eta esan, nik euskaraz nahi dut, eta euskaraz egingo dut, eta zuk ezinbestez badakizunez, nik euskaraz egingo dizut, orain zuk egin nahi duzun hizkuntzan. Baina nik eskubidea izango dut, nire bizitzan nahi duan hizkuntzan egiteko. Igual, ez du diazoko zuk emango diazun informazio euskaraz. Baina nik produzitzen dudana euskaraz produzituko dut. Ordan, nik marra gorri bat ibintzekotan hortzi piniko nuke. Gutxienez bizitzaren adar garrantzitsu batean, danok pasatzen garen adar batean, hor gutxienez ezinbesteko bihurtu. Gero itzuliko naiz horrera, Amelia. Bueno, ez dakite, ados nago esaten dutenarekin, ez da. Ez dakigu ondo gertatzen ari zaiguna den parentesi bat edo prozesu baten hasiera. Edozein modutan kezkagarria ze ikusi duguna da, bai, hori eskubideen urraketak arlo askotan, egunerokoak, ez? Batzutan txikiak, beste batzuan ez horren txikiak, baina egunerokoak. Eta sentitu gara, aktivismoa ere aprobaldo zorroan egon da, ez dana ez momentu oro, baina hor, ba, nik uste dut hor egon gara ere, ba, parentesian apur bat, eta orain, pentsatu dugu horrek, gertatzen ari zaiguna, ez dakik hori bukatuko den, ez, COVID-arekin batera, edo horrek aztarnak utziko dituen, eta zeintzuk izango diren, ez da, eta horrek kezka sortzen digu noski, ez. Orduan, bueno, ba, tentsioa mantendu behar da, ez dingo dugu, ez, aktivismoa osatu behar da, eta tentsioa mantendu behar da, ez. Beste gaira pasatu baino lehen, honekin amaitzeko galdetu nahi nezun Josu, ia gade aukera ona edo marra gorri ona izan liteken estatu aterako, ez dakit, ardura publiko bat duten persona guztiak, euskaldunak izan beharko balira, edo bai, erantzunkizun horrelako kargu politiko batera, edo hori, publikoan kargu batera doan persona guztia euskalduna izan beharko balitz, eta gero baita ere zer gertatuko litzateken Nafarroaren kasuan esatetarako horrelako egoeretan epaitegietan amaitu izan dira zenbait kasu, ez? Oposaketetan euskara eskatu delako eta horrekin ere hor beste marra gorri bat jarri beharko litzatekeela, ez? Bai, a ber, politikari guztiek euskaldunak izan beharko lukete. Ojalá, baina zorionez populazio gehien ez da politikaria. Orduan, nik nahi dudana da arlo bat identifikatu non euskara ezinbesteko izango dan, baina populazio guztia pasatu beharko dan bere bizitzan hortik. Horrela lortuko duzu jende guztiak euskararen gutxieneko ezagutza bat izatea. Eta euskararen gutxieneko ezagutza bat izateak, esan nahi du lehen esan duan moduan, nik nahi badu nire bizitza euskaraz egin aukera izango dudala. Nik gaur egon euskaldun gisa gehien kezkatzen hauen ez, informazio erderaz ematen diatela, nik erdera gaztelania ulertzen dut. Ni mozten hauena da, nik ezin egite euskaraz. Hori da nire arazoa. Orduan, nik uste dut, haratago joan beharko litzatekeela. Identifikatu, ez dakit zein den, ez dakit hezkuntza sistema den, ez dakit aisialdi sistema den, ez dakit lan sistema den, ez dakit identifikatu bizitzen sistema bat, nun, hizkuntza ezinbesteko izango den. Orduan, horrek zer dakar? Horrek dakar, jakina, horrek dakar nolabaiteko koerzio politikoa. Bai, hori politika da tik egin behar da. Hori ez da soilik jendea konbentzituz lortuko. Hizkuntza politika batek behar du atzetik erakunde politiko bat, behar ditu adostasun politiko batzuk, hori ukazina da, eta behar du indar politiko bat hori aurrera eramateko. Hori gabe, orduan, Nafarroaren kasuan,
pues indarrak dauden moduan, pues ikusi beharko da, noiz egin alden, noiz ezin den egin. Bai, bai, eta bestela indar politiko hori ezagoen tokietan bestelako diskurso batzuk, bestelako herri mugimendu batzuk eta sustatu beharko dira noski. Baina boterea dagoen tokietan, ikusi utortik jo behar dela. Hezkuntza aipatu duzu eta Ameliarekin bai komentatu nahi dut ze hezkuntzaren kasua desabantaiak eta desoreka handiak ikusi izan direlako egoera etxera derrigorrezko etxeratze egoera honetan, hain zuzen ere egon direlako ikasle asko bueno, nahikoa baliabide izan ez dituztenak euren lan egiteko etxetik, edo nahikoa hizkuntza ez dutenak menperatzen, edo inguruan euskaldunik izan ez dutenak euskara hori garatzeko. Hor zer gertatzen da edo zer gertatu da eta ze ondorio izango duen aurrera begira horrelako beste goera batean. Bai, ba hori da ikusten ari garen, ezta azken aldi hontan asko hitz egiten ari da arrakalak teknologikoaz, ezta egun batetik bestera, ba umeek ikasi behar zuten etxetik. Eta horren atzean etzegoen hausnarketarik, ez? Eta orduan arazoak joan ziren sortzen, egunak pasala, ezta? Denek ezin zuten hori egin, tresnak falta zitzaizkielako, baliabide teknologikoak, ezta? Baina ez hori bakarrik, ez da nahikoa tableta eta konektibitatea etxe batera eramatea. Etxe batzuk ezin dute bihurtu eskola. Familia bat bizi baldin bada gela batean edo ez dakit beste egoera batzuk gertatzen baldin badira ume horren ingurunean, osea berdin da tableta eta konektibitatea baldin badauka, ezta? Orduan bueno, hor ikusi dugu batzuk, claro, lehengo zaurgarri tasun hori agertu da ra, ez? Egoera batzuk agerrabatu dira, larriagotu dira, ezta? Eta gero, claro, dago agertu da arrakala linguistikoa, ez? Kikia Monarrizi entzuten nion, horretaz ere hitz egitea, ez? Hitz egiten arrakala linguistikoa eta batzutan solapatzen dira. Nik uste dut askotan desabantaia ekonomikoan daudenak horiek dira batez ere euskaratik urrunago daudenak. Ez beti, baina dira deskonexio teknologikoa eta desagerpen linguistikoa, ez da? Kasu askotan, ez? Orduan, hor daukagu zerbait, ez? Momentu honetan nik bai ikusten dut hezkuntzan aldaketa kualitatibo bat eta etorri da gelditzeko. Eta, bueno, izan da aldaketa, kanalaren aldaketa, ikaskuntzaren bidezko, ordenagailuaren bidezko ikasketa, ez? Ez da metodologikoa oraindik da, kanala aldatu dela ordenagailuaren bidez. Eta hori ja hezkuntza politikek bultzatu nahi zuten, hezkuntza sistema bazijoan apurka-apurka instituto batzuetan Chromebooka, ikastetxe eskola batzuetan ere bai, eta momentu honetan etorri da konjuntura hau eta irakasle guztiak jarri dira zeo zer egiten edo ia guztiak arlo honetan. Orduan eta batzuk ikasi dute orain urteetan ikasi ez dutena eta pentsatuta etzeukatena, ezta? Eta hau badator eta autoritate edukatiboek aprobetsatuko dute gainera. Eta esaten ari dira ja hau, ez jeitzi honetatik ze hau hemen geldituko zaizu, Baina nik esango nuke kanal hori aztertu behar dela, ez? Ordenagailuaren bidez ikastea. Zer den kanal hori, ze ondorioak dauzka. Eta ondorio bat da, kanal horren bidez, euskarak dentsitatea galtzen duela, ez? Orain daukagu euskararekin ukipen txikiagoa, denbora gutxiago euskararekin kontaktuan, ez da? Esango nuke gainera, zuek badakizue, klasea eman behar denean ordenagailuz nolakoak diren klaseak, ez da? Oraindik da erreminta traketsa, funtzio fatikoan asko inbertitu behar da, kanala mantentzen, ziurtatzen komunikazioa mantentzen ari dela, ez? Batzutan, hori da egiten dugun bakarra, zentzuten da, ez dut ikusten, ez dut ikusten, haber, osaude,
hori da daukagun maila bataz bestekoa, ezta? Eta gero komunikazioaren norabidea orain da irakaslea eta ikasleak. Haien arteko harremana, ja, bueno, joan da desegiten, ez, batzutan ez ditugu ikasleak ikusten, kamara ez dute konektatzen, eta irakasleok ez gara usartzen, ikaslei eskatzen kamara konektatzeko. Oan begira, ze komunikazio mota daukagun, ez da? Tutoretza joan da desagertzen, eduki disziplinarrei eman zaie garrantzia, harremanari ez horren beste. Orduan bila ze gertatzen ari den, ari da sendotzen funtzio bat, euskararen funtzio bat, eta da autoritatearekin harremana, disziplinarekin harremana, edukiarekin harremana. Disziplinarra ez errelazionala, ez errelazionala. Eta hori euskarari etzai ondo etortzen ondo dakigunez. Ondo dakigunez, ez da autoritatearen hizkuntza edukien, eskolako edukien hizkuntza izatea, ez da? Etxeko lanak ugaldu dira, ez? Orduan erreforzatzen da hori euskara zertarako da, ba irakasleari entzuteko eta etxean lanak egiteko, ez da? Euskararen izaera eskolarra, akademikoa erreforzatzen ari da momentu honetan, ez? Eta gero, ba, claro, begira, pantailekin badago oraindik zera hausnarketa potente bat egin behar duguna. Eta da, sartzen ari gara etxean animali basati bat eta ez dakigu animali horrek, hori nola etxekotuko dugun. Orduan, claro da, erreminta bat aizialdirako eta lan egiteko. Eta umeak, gazteak ari dira bi gauzak egiten aldi berean. Eta orain ariketa bat, eta orain bideoklip bat. Eta orain ariketa erdia, eta youtuber baten saio bat. Eta orain, eta bueno, prokrastinatzeko erreminta da ideala. Osea, tresna berberarekin egiten duzu lana eta prokrastinazioa, ez da? Bueno, eta ze hizkuntzatan prokrastinatzen duten gazteek ordenagailuaren bidez, euskeraz, ez? Orduan, datorkiguna oso potentea da, alde batetik batzuk daukagulako zera kezka hori, ea gure gazteen denbora osoa irentzi behar duten pantailek, horren inguruan eskoletan, institutuetan ez da nahiko gogo eta egiten ari. Eta gero, bueno, horrek ze erabilera bultzatzen ari den, ze hizkuntza erabilera, ez da. Orduan, bueno, nik momentu honetan badaukat zentzazioa ari ginela erantzunak bilatzen, bidea bilatzen, baina galderak aldatzen ari dela momentu honetan. Eta, bueno, ez dakit ez, orain ikusi dut zerrenda eder bat politikari galdetzeko euskararen inguruan eta D ereduari buruz galdetzen zaie. Baina nik dira ez dakit hori horiek diren galderak. Galderak ari dira aldatzen. Eta orain, ikusi behar da, nola dabiltzen umeak eta gazteak eta zertan dabiltzen eta zer egiten ari den eta ze hizkuntzaetan, ez da. Eta, bueno, ez dakit, oraindik zeo zer esan alba dut, niri etortzen zait burura Mariluz Estebanen zera salpen polit bat gorputzaren inguruan, ez da. Eta orain, klaro, kanal honen bidez desagertzen da gorputza egin batean. Begira zein den gorputzaren presentzia, ze kamara ere ez duzu pizten, eta irakasleak ez daki zenbat dauden ez na, adibidez, ez? Danak daude hoian, baina baina baten bat ez na dagoen, ez? Eta hori presentzia, eta nik esango nuke intuizioa daukagu gorputza desagertzeak euskarari ere ez datorkiola ondo. Mariluzek esaten du, Mariluz Estebanek esaten du, euskaltzalea izatea da gorputza martzan jartzea. Bueno, berak asko hobeto azaltzen du. Eta lotzen du feminismoarekin, ez da, dia ariketa fizikoak. Esaten du, bueno, segiten dute euskaldunek, ez, euskaltzaleek, eta esaten du, bueno, ibilaldiak, korrika, ez da, gizar, martzan jartzen dute gorputza, eta egiten dute, eta da, ariketa fizikoa, emozioa eta ekintza politiko bat, ez da. Intuizio hori daukagu, gorputza desagertzen bada,
emozio hori ez desagertzen bada, ba, euskararen kalterako izango dela, ezta? Euskararen zera biziraupena ez dela, edo ez da batez ere pantailekin lotuta egongo den zerbait. Ez dakit ondo azaltzen ari naizen, bai. Zuek uste duzue, orain daukagu inoiz izan dugun gazteria kopururik handiena, euskalduna, baina deskonektatuta dagoena hizkuntzarekin? Bat, Ameliaren hildotik gozatxo bat esan nahiko nuke. Eta da, nik uste ez dut uste honek mundua bapatean hankaz gora jarri digunik. Bai, baina ez nik uste dut lehendik zetozen joera batzun indartzea dela, ez? Hezkuntzan ere, jabazegoen lehendik. Eta esango nuke, tele esaten diogun horretarako joera beste esparru gehienetan ere bazegoela lehendik. Eta ziurazki, momentu honetan seme-alaba gaztetxoak ditugun guraso gehienen kezka eta arduretako bat dela, adibidez, pantailekin harremana nola landu, ez? Hau da, telebizitzarena lehendik zetorren ikustet, honek guztiak egiten duela indartu eta intentsifikatu eta badirudi joera hortara doala, ez? Bizitza gero eta telebizitzagoa izan dadin. Eta hezkuntzarekin lotuta, gaztekin lotuta, gaztetxoekin lotuta, bat nator nik uste dut euskarak edo sekulako esprina egin, ez dakit, edo irudikatu, ez dakit oso ondo zer, edo bestela galtzeko asko daukala. Pantailekin harreman horretan etxean, gure umea, gure gaztetxoa, gure gazteak eukiditugun denbora honetan guztian, guk geuk eman dizkiegu pantailak eta guk geuk eman diegu pantailetarako inoizko sarbiderik eta erraztasunik handiena, ez da? Ba, ze egingo dute, ez? Geu ere alaxe, ez? Baina hori guztia datorkie euskara ezten hizkuntzetan eta gure etxean behintzat eta naiz eta Lapurdin bizi, naiz eta Hendaian bizi, nagusiki gazteleraz. Youtuberrak, Instagrama, influencerrak eta batez ere TikToka. Bai. Orduan eta gero ikusentzunezkoen sare guztia, ezta? Ze hobea delakoan kentzen dituzu. Bueno, gure ziurazki zarmindutako ideietatik baita ere, ez? Baina ez dakit, ez? Pantaila kultuagoa iruditzen zaigu, ez? Ba, bueno, goazen Netflixeko katalogoan edo Filminen zerbait ezigarria eta zure etorkizunerako beste nolakotasun bat emango dizun zerbait lantzera, baina hor ere guztia dago gazteleraz, frantsesez, ingelesez, euskara ezten hizkuntzetan, ez? Eta telebizitza honetan gero eta gehiago berena egiten dutena da euskara hortik kanpo dagoela guztiz, ez? Orduan bueno, nik uste dut optimismo jarrera politiko bat dela eta izan behar duela. Baina nik uste dut kezkatzeko zantzuak ere baditugula arlo horretan ere, ez? Eta berekin naiz hartuko, gaur jatorre etorri naizelako. Nik aitortza bat egingo duzuen aurrean, ez kontatu inori, baina niri musukoa eramatea deserosoa gertatzen zait. Eta aitortzen duzuen aurrean. Horra maitzen danea aitortza, ezakizuei, niri deserosoa egiten zait, baina eraman behar dut. Eraman behar du, sentitzen dut, bestela baten bat kutsatuko dut edo kutsatuko naute. Eta berdin gertatu zait, pantaila bidezko hezkuntzarekin, ni irakaslea naiz. Eta bapaten esan diate, itxi egin zaizu. Ikasgela itxi egin zaizu. Aukera bi izan ditut. Bale, amaitu da kurtsoa. Eskolak itxi dira, hala izan zan titularra komunikabide askotan. Eskolak itxi dira, ez, eskolak mugitu dira. Eskolak mugitu dira. Orduan, edo alternatiba bazan, edo hori, itxi edo pantaila. Eta pantailara jo genuen. Unibertsitatean pantailara jo genuen bere alala ataka. Martxoaren 13an
Lehenengo eguna izan zen fakultate EHU osoan fakultateak itxi zirela ikasleentzat. Egun horretan bertan ikasaro bat egin zen online, hiru ikasaro. Bakoitzan 180 lagun. Nola erabili bideo plataforma. 13an bertan egin zen. Urrengoa zelenean eskolak ematen ari ziren ja hainbat irakasle bideoz. Eta horrengo egunetan jarraitu zuten ikastaroak egiten eta 10 egunetan astebeteko epean 2000 bat irakasleek egin zuten ikastaro hori eta jarri ziren martxan. Nahi genuen ikasgelan eman? Claro, nahi genuela, baina ezin genuen. Orduan alternativa bazan hori ez egin, ezarrez egin edo pantalla guz pantalla. Orduan itzuli alba gara eskoletara, unibertsitateetara eta bar itzuliko gara, baina itzultzerik ez badugu ez gara geldirik egongo. Nik uste dut hori dela kontua. Orduan esan nahi dudana da, baldin badator, erabili beharko dugu eta bere akats guztiak gainditzen saiatu beharko dugu. Eta nik hemen eskola sisteman igerri dut erreakzionatzeko orokorrean, hezkuntza sisteman ikusi dut erreakzionatzeko zailtasun handia. Handia. Hezkuntzari dagokionez bai, edo hezkuntzari, hezkuntza sistemari dagokionez. A ber, komunitate autonomoan gizaldi bakoitzean gutxi gorabera gazten artean gizaldi bakoitzeko gutxi gorabera 20.000 lagun dira. 6 urtetik 16 urtera 200.000 lagun dira. 200.000 horietatik hirutik bi etxe erdaldunetako ume eta gazteak dira. Hirutik bi, bat da lehen hizkuntza euskara duena. Hoiek hartzen baditugu etxealdiko hilabeteak enpalmatzen baditugu oporrekin eta abar, 5 hilabete eta erdiz daude euskarazko testuinguru fisikorik gabe. Daude etxean eta daude etxean jasotzen dutenaren menpe eta etxean etxeko hizkuntza gaztelania da hirutik biren kasuan eta gero dator eskola edo ikusentzunezkoen eskaintza. Orduan, nik ezakit egin ote den hezkuntza sistematik ebaluaziorik zer gertatu den, nik ez dut aurkitu. Baina ebaluazio hori egin beharko da. Horrek ze ondorio dauka euskararentzat. Eta orduan, iruditu zait erreakzio falta handia egon dela. Saiatu da telebista erabiltzen utxune hori betetzeko. ETB-k abian jarri zuen programa bat, bitartean etxetik ikasten. Abian jarri zuen, etena izan, etandik bi astera hasi zen. Egon zen, 5, 6, 7 saiotan, eta aste santuko oporrak etorri ziren. Bi aste, aste santuko oporraldian, etzan programarik izan. Gero berriro berreskuratu zen, eta bar. Programa hori zegoen zuzenduta bi multzotan, 6, 8, 10 adintarteetako umeentzat. Aldi berean, Espainiako telebistak beste bat ipini zuen martxan. Ez, etena eta bi azera baizik, lehenengo azera. Azte beteko epean ipini zuten, aprendemos en casa. 6, 8, 8, 10, 10, 12, 12, 14, 16. Eta Espainian, azte santuko porraldia ezberdina denez, laburragoa da, motzagoa da, orduan, egin zuten, azte santua baino lehenago, bizpairu azte, gero azte beteko etena, eta gero, paskoaztean jadanik martxan zeuden. Euskal Herriko umeek zer ikusi zuten lehenengo aste horretan oraindik ete beren falta zala eta zer ikusi zuten paskoaztean aprendemos en casa A eredua. Zer ikusi zuten 10 urtetik 16 urterakoak? Ikusi zutenek, denek ez zuten ikusi, egia da, baina ikusi zutenek zer ikusi zuten? A eredua, telebistan. Orduan, hor nik uste du bazegoela erreakzionatzeko aukera bat, eta ezan erreakzionatu. Eta nik uste dut horren ebaluazioa egin beharko da. Besteak beste, ez dakigulako iraila urria otsailean berriro gertatuko ote zaigun. Hipotesi nagusia orain, dana ondo egongo dela. Ez dakit, hipotesia den edo, zientzian berriz ditugu hipotesiak eta espekulazioak. Eta gaur bertan, berrian, irakurrita, esaten dena, uste dut gehiago dela espekulazioa hipotesia baino, inok ez dakit zer gertatuko da. Orduan, nik uste dut horren eskolaren ebaluazioa espezifikoki uste dut egin behar dugula, urgentegi, ebaluazio bat zer gertatu den, eta batez ere nola aurre ingo diogun. Baina jarrera, gustatu niri pantalla, nik gustorago nago. Itzaldi bat ematen, maien guru bat egiten, hemen zuekin gustorago noski.
Pero orain nere burua imaginatzen duen etxe ordenagailuen aurrean zuei gauza ber esaten, ez. Baina baldin badator, pues hori daukagu ta horrek egin beharko dugu. Amelia. Bai, nik nabardura bat, ni nahiko teknofiloa naiz. Gora teknologia, lehenengo gauza. Eta gero, banin nator, zera lan esparru batetik, non aspaldidanik graduak ematen ditugun online, neuk ere eman ditut nire materiak online, eta gradu presentzialetan teknologia erabiltzen dugu maiz, eta ohitura dauka eta gustatzen zait, baina uste dut lehen hezkuntzan eta bigarren hezkuntzan aztertu behar dugula ze gertatzen ari den eta nolakoa den erreminta eta zer ekartzen duen, arlo horretan ere erreakzionatu ahal izateko nahi badugu, ezta? Orduan, bueno, ba, eta klaro, zuk esaten duzu, zera, eskola hoiek telebistaren bidez hori da, beste guztiaren isla edo koherentea da ikusten dugun guztiarekin, diot, non ikusten dituzte gure umeek marrazki bizidunak? Ba, edo umentzako programak Telecinco, Disney Channel, ez dute Euskal Telebistan gutxi, ikusten dute Euskal Telebistan hor daukagu, arazo potolo bat. Eta orduan, bueno, pues hori esaten duzuna da, horrekin koherentea, orduan, ba, egiten dute, telebista erabiltzen dute, gaztelaniaz beti, orduan, ba, edo ia beti, baia. Orduan, ba, ba, bueno, esaten ari naizena ez da diskurtso teknofoboa, ez doa hortik. Baina nik uste dut, derrigorrezko hezkuntzan teknologiaren erabilera eta kanala, batez ere kanala, ez, kanal hori non beste elementu guztiak daude hor, ez? Ba, ea zergatik Googleek baneiatu behar dituen gure umeen datu guztiak, eta hori gertatzen ari da erresistentziari gabe, zergatik ez dagoen Euskal Odeia eta zergatik horretan ez gara indarra jartzen ari, ez da? Orduan, hor da, hausnarketa asko, baina hemen badirudi elementuak arra da, ba, pantaiak, ez? Eta, bueno, badaukagu hor, zer pentsatu ez da. Ea, batzutan, klaro, nik zatu, zer egingo dugu pantaiekin, umei ematen diegu pantaia, ala gure umea entregatzen diogu pantaiari. Eta, bueno, gero etxe bakoitza, familia bakoitza eta mundu bat, baina batzutan impresio daukagu bigarren agertatzen dela, ez da. Bueno, apurka aurrera goaz, galderarik egin nahi baduzue, eskua goratu, eta bidea emango dizuegu, bestela irakurriko dut, bidali diguten, geroa euskaratik traolara bialdu diguten galdera bat, ez dut ikusten, ez? Ia, galdera. Momentu honetan, euskalgintza ez litzateke gainerako eragile sozialen aldarrikapenetan gehiago busti beharko elkarrekin landutako oinarriak ezartzeari begira? Errepikatuko dut. Bai. Galderak izan behar dira zehatzak, baina hemen, momentu honetan, euskalgintza ez litzateke gainerako eragile sozialen aldarrikapenetan gehiago busti beharko elkarrekin landutako oinarriak ezartzeari begira? Alegia, nik uste dut, esan nahi duena da beste eragile eta beste mugimendu sozialetan lanean ari direnekin bat egin eta hor ezarri euskararen marra gorri hori lehen aipatzen zenutena. Nik uste dut horretan ari dela, eta uste dut ariketa honen parte handi bat norantzko horretan doala, dudarik gabe bai, eta nik alde hortatik berrartuko nuke hasierat aipatu dudan markoa, ez? Hau da, osasun pandemia ez dakigu egia esan non gauden, ez? Eta gainera zaila da, ez? Josuk aipatzen zuen orain, ez? Hipotesiak, espekulazioak, uste dut deno gaudela pixka bat horrela, baina momentu zehatz honetan badirudi osasun aldetikoa nolabait menderatu xamar edo kurba
zera, ez, ospetsu hori nahiko lau daukagula, ez, baina denon susmoa da datorrena orain arlo ekonomikoa esaten zaion horretatik datorkigula, baino denon bizimoduak edo gehien onak jarriko dituela hankaz gora, ez da? Eta hor, eragile batzuk ja ari dira lehen aipatzen genuen oinarrizko ezinbesteko hoiek zoru hori jarri nahian eta horretan horren lanketa egiten, ez? Okerrezpanago eskubide sozialen kartak berak gaur aurkeztu du alako ba kanpaina bat, deialdi bat, bueno, pixka bat, ba datorken horri aurre egiteko. Dudarik gabe, euskalgintzak hor egon behar du eta eskubide sozialen kartan ari direnek ere euskararen ardatza aintzat hartu behar dute. Bai, nik uste dut gainera gero eta gehiago ari dela hori gertatzen. Bai, nik uste dut ari dela, baina pues igual mugimendu edo aldarrikapen batzuetan nabarmenagoa da. Igual tradizio handiagoa dago, beste batzuetan ez da nabarmena, edo oraindik ez da aurkitu elkartze puntu hori, edo ez da ikusten bederen, baina bueno, adibide batzu bat daude, feminismoan pues, ikusten da, nahiko nabarmena da, ez? Euskara izan daiteke eta bada, pues, adibidez, kanpoti datorren jendeari harrera egiteko eta integraziorako bide ikaragarri ona. Ez, pues, betzatzen badugu herritartasuna zer den, ez? Herri bateko kide izatea zer da? Pues, badago herritartasun legal bat, papelak lortzea, erresidentzia lehenengo, nazionalitatea gero eta bar, baina gero badago herritartasun sozial bat, hau da, jendeak aintzat hartzea zuere kide zarela, eta hori euskarak duena ahalmena ikaragarria da, osea, gaztelaniak ez du. Hemen kanpotik etorri eta euskara ikasi eta txalo egite dizute, ez? Ordan horre euskarak badu potentzialitate oso handia, segurazki gehiago landu daitekeena, baina bueno, nik uste dute lantzen ari dala. Beste mugimendu batzuekin, bezaldarrikapen batzuekin, igual oraindik orain ez da lortu txertatze edo gurutzaketa, ez da txertaketa, gurutzaketa hori, ez? Segurazki, baina bueno, nik uste dute oinarri batzuk ipinita daudela ulertu alizateko hori posiblea dela. Eta pos beharko litzateke. Bai, bueno, egun hauetan ikusten ari gara oso ekimen interesgarriak, ez da? Gero, klaro, ari gara batez ere arazoak formulatzen, baina agentziari ere begiratu behar zaio, ez da? Eta ari dira loratzen ekimen batzuk, mintza zare hoiek adibidez, zera, ba, voluntarioen zareak, ba, umeekin, batez ere deskonexio horretan dauden umeekin, hori argian irakurri dut egun hauetan, ez da? Ba, astean bi edo hiru aldiz, pues ordu laur denez, ba, itse egiteko euskeraz, eta ze arrakastatsua den hori, zenbat umeek eskatzen duten, ez dute gainera elkarrizketa bukatu nahi, eta bueno, hori, bueno, daukagun zera, ez, autoerak eta gaitasuna itzela da, eta ikusten ari da loratzen ari dela hainbat esparrutan, ezta? Orduan, hori da arreta jartzeko elementu bat, ezta? Eta bestalde dauzkagu erronka batzuk ja iaia historikoak eta ari direnak okerrera doa zela, ezta? Adibidez, orain ikusten ari den elementu bat okerrera doana da eskola segregazioa, adibidez, aurre ikusten da iaia historiko bihurtu zaigun arazo hori, okerrago, ez? Egongo dela pobreak, are pobreago bihurtzen ari dira, batzuk utziko dituzte eskolak, ez? Herria, auzoa beste leku batera joateko, familia osoa, epez kanpoko matrikulazioak gehiago izango dira, eta begira ze gertatzen ari den honetan, ez da? Begira zer ikasten ari den, batzutan ze gauza maltzurrak ikasten ditugu, nere bai. Ba,
itzein dugu arrakala teknologikoaz eta linguistikoaz ume batzuena, baina hori zegertatzen da kasu horiek eskola batzuetan metatzen direnean. Zegu badakigu eskola batzuetan gizarte honek biltzen dituela pobreak eta etorkinen seme alabak. Eta horiek dira hain zuzen arrakala hori pairatzen ari direnak. Baina eskola, horrel, eskola batean metatzen badira kasu horiek, ikasten ari gara komunikabidetan horiek ez dutela ondo jarraitzen kurrikuluma. Eta esaten dute nahikoa lan daukagu ikasleekin harremana mantentzearekin kurrikuluma. Eta beste batzuk esate du, bai, bai, gu ari gara kurrikuluma. Non matrikulatuko genuke guk gure semealaba bat, naiz eta anistasunarekiko estimua sentitu. Irakurtzen ari bazara kurrikulumarekin ezin dutela aurrera egin, eta ez dakigu datorren urtean segertatuko den. Argi dago, segregazio egoera, ba, larriagotuko dela. Eta, bueno, ba, neurria jarri behar ditu hezkuntza sailak, aspaldidanik, ez ditu jartzen, hipotesiak egon daitezke hori azaltzeko, ez da, baina arazo hori hor dago eta egongo da, ez da. Orduan, ba, aliantzak bai, baina gero hori ekarri behar da errealitatera eta ez da horren, ez du egiten. Ez da horren erreza, ez da mintza laguna bai, mintza praktikaz, mintza zareak bai, baina eskolarena horri ez dio gueltzen. Hizkuntza duen berrikuspenetik hasi beharko ginateke ziurazki, ez? Esan nahi dut segregazioa zergatik hizkuntzari lotuta, non gertatzen da segregazioa, ze hizkuntzeredurekin lotzen da? Hori nik uste dut izan dela arazo bat, baina ja ez horren ez dakit ondo entzuten nahi horrein, bai? Ez da ez horren ez da, momentu honetan etorkinen seme alaba gehienak daude D ereduan, D publikoan. Ez dakit eguneko berrogeta mapiko, eguneko hogeta piko B ereduan, eta besteak ama piko A ereduan. Hor zorionez, ba, egon da ibilbide positibo bat, ze duela 10 urte panorama etzen orain azaltzen ari naizen da, eta gehienak zeuden A ereduan, baina hor bai jarri dugu indarra, etorri D eredura, etorkinen seme alabok, etorri D eredura, eta hor gelditu gara. Ikasi mesedez euskera, baina ikasi zuen artean, zuek elkarrekin. Orduan, bai lortu dugu erakartzea D eredura. A eredua erresiduala da, momentu honetan oso jende gutxi dago A ereduan, egia da, zera erdia dira etorkinen seme alabak, baina hor gelditu gara. Etorkinen konzentrazioi zeria ez diogu heldu. Begira ze desatsegina den esaten ari naizena, baina euskara ikasten duten bitartean, badirudi, baina hor bukatzen dela askoren kezka, ez? Ze urteak pasatzen dira eta etorkinen konzentrazio eta pobreen konzentrazioak hor daude eta gure begien aurrean alboan dago beste ikastetxe bat non hori ez den gertatzen, non klase ertaineko autoktonoak dauden bata bestearen ondoan eta ez gaitu interpelatzen edo baina gertatzen da aldi berean eskola kontzertatu batzuk izatea baita ere etorkinen semealaben bilgune hain zuzen ere A eta B ereduak eskaintzen dituztelako. Osa nahi dut, ez dakit, marrazki oso komplexu baten aurrean uste dut gaudela, eta niretzako hizkuntze ereduenak, oraindik indarrean egoteak hizkuntz ereduen banaketa, gaina ari geha Araba Bizkaia eta Gipuzkoaz, autonomi erkidegoaz bakarrik, baina nolabait trabatzen du eztabaida. Bai, kasuistika dago, baina gero daude hildo batzuk argi ikusten direnak nire ustez. Eta, bueno, Gasteiztik nator eta hor, klaro, panorama da itzela, ez? Eta, bueno, ba, afin,
kostatzen ari zaigu, daukagu hor korapilo bat, eta ez dago gure erentasunen artean. Zera beste galdera batzuk sortzen zaizkigu, gurutzatzen badugu euskara eta etorkinak, beste galdera batzuk sortzen zaizkigu, baina segregazio eskolarraren inguruan ez zaizkigu sortzen. No batzuei bai, baina orduan hor, baina klaro, deredua ikasten haien artean, ez? Hor kontraesan bat dago, nire ustez. Hor galdera bat zegoen, hor atzean? Eskerrik asko, gaizki geundela, nire banekien. Horren okerren, egon gintezkenik zuei esker enteatzen nahi naiz. Nik galdera iruentzat, batetik, diozuek esaten da, plural majestatiko zer egiten dugun, zer egiten ari garen, nik hizkuntza politika zuen iritzia jakin nahiko nuken, eta geroari begira, zer egin dezakegun desastreoren aurrean bat. Bai, hizkuntza politikaren ikuspegitik, erantzukizunak markatu behar dira, eta euskal gintzari zer eskatzen diozue. Eta diozu? Ba, euskararen egoera orokorrean oso ilun. Ez pentsau, ez dukea impresiore. Igual, nik entzun dagoen arauela. Bai. Gauza honik? Ez dut esan. Diozuk zerbait aipatu izan du, zuk ere hor umen bideo zera zare hori. Baina hori, da jendea gorondate honez egiten duena. Hizkuntza politikari buruz gauza hon bat izan dezakezue? Edo euskal gintzak egiten duen, euskal gintza zehizkatzen diozue? Hori da. Katuko nuke hola, nire ustez neurri urgentea gaur bertan egiten aztekoa hasita ez badago, eta igual badago hasita, da kalteen ebaluazio bat. Ze gertatu da? Ze gertatu zaio hizkuntzari azkenengo bilabete tardian, azkenengo hiru bilabetean. Arrazoi simple batengatik eta berriro esango dut, inok ez dakit ze gertatuko den, baina nik konbentzituta nago beste honelako uholde bi badatoz, euskararenak egin duela. Oso, nire ustez oso latza izan da. Ez dakit beste olatu bi aguantatuko lituzken, virus berakin edo beste batekin, berdin dit. Orduan nik urgentekin gonuke lehenengo gauza da ebaluazioa, ze gertatu den arlo guztietan. Eremu publikoan, eskolan, komunikabideetan, harreman pertsonaletan, eta bar. Eta prestatu urrengorako, eta urrengorik ez badago, ederto. Baina baldin badago, egon gaitezen egon garen, baina prestatuago. Nire ustez urgentena hori da. Urrengo galdera, oso galdera potola da, Xabier. Ze hizkuntza politika egingo zenuken, ez dakit neska pasa erantzuteko. Baina uste dut lehenengo EPR laburreko hori egin beharrekoa dela. Ebaluazio serio bat, zer gertatu den. Eta gero, noski, plangintza bat egin. Badakigu automozio sektorean zer gertatu den. Badauzkagu zenbakiak, eta badaukagu plan bat, eta bostez 10 milioi ipiniko ditugu autoak erosteko. Hori erabakita dago eta iragarrita dago. Eta euskaran, eta eskolan. Amelia. Bai, ni oso zera eskorra ez naiz, igual zuk esaten duzun bezala, ba, filosofikoki aurrera jarraitu behar dugulako, ezta? Eta bai ikusten dut, agentzia ekiteko gaitasuna, asmatzeko gaitasuna, ekimenak proposatzeko, emartzen jartzeko gaitasuna handia dela, ezta? Ni gauza batzutan, bai, uste dut nabaritzen zaidala zerrea, ez? Ez egiten dudanean, etorkinen seme alaben trataeraz, ja, ze, karo, dira 20 urte rollo berbera errepikatzen. Eta karo, ni batzutan bezatzen, bueno, non dago gai hau euskal gintzan, nola ez dago hau, lehenengo lerroan, etorkinen populazioa 111 EAN, eta hau ez dago euskal gintzaren lehenengo lerroan? Ez, haien seme alaben trataera, ez?
Bueno, estrategikoa da konplizidadeak bilatzea, baina konplizidadeak ez dira lortzen haiek metatzen ikastetxe batean. Orduan, klaro, horrekin ni azerretzen naiz, iruditzen zait, oi da, basamortuan oiukatzea urteetan zehar. Orduan, ba, nabaritzen zait apur bat azerrea, ez? Baina bestela, iruditzen zait gauza asko egiten ditugula, ez? Ditugunak, eta nik, klaro, irakurtzen ditut, ez dakit, ez? Diagnostikoak, sostenak, eta iruditzen zait onak, eta topagunearen lana, eta bere diagnostikoak, eta proposamenak, ba, ondo asmatuak, eta gainera iruditzen zait, ba, lehen aipatzen nuen gorputza, eta balio erantzia daukatela proposamen horiek, non presentzia, harremana, sustatzen den, ez da? Eta hor, proposamen askotan hori dago, ez? Telebista da, telebistarekin gertatzen dena da negargarria, aspaldidanik, eta horri ere, ez dakit noiz helduko zaion, umeek marrazki bizidunak euskeraz ikustea, hori da beharrezkoa. Ez? Eta ez dugu lortzen, marrazki bizidun atseginak eta kompetitiboak komatxon artean, ez? Beste kateekin konparatuta eskaintzea. Umeek nahi izatea euskeraz telebistako produktuak ikusi, 8 urte bete arte, segeroia pasatzen dira beste pantaila batzuetara, edo 8 edo 10. Eta orduan, bueno, dauzkagu erronka historiko batzuk, eta gero bestetan, ikusten da, ekimena, sorkuntza, sormena, dana, ez? Nik berriro oinarrizko hitzarmenaren ideia horrekin. Eta bi galderatan oinarrituko nuke, ez? Bi galderatan nolabait gure jendartean bere burua euskaltzale duten eragile politiko eta sozialek erantzun dezatela, batetik beren burua euskaraz ardazten duten herritarrek besteen adinako herritartasuna merezi duten edo ez, eta erantzuna baiezkoa bada, eta demokratizian kokatzen bagara, erantzunak baiezkoa behar du, hori bermatzeko bideak jartzen hastea, eta beste astraktuagoa, ez, eta ziur aski oso maiz egin dioguna geure buruari euskaldun izendatuok, euskaldun horrek eduki dezaken definiziorik zabalenean gainera, ez. Euskarak irautea nahi badu, etorkizuna izan dezala, zer egin beharko genuke, ez? Orduan, bi galdera hoietan kokatuta erantzunak ematen hasi, arlo askotan, bai hezkuntzara begira, bai edabide sistemara beharrekoa, eta hitzartu. Eta hitzartu hor zer den bai eta zer den ez. Zer den bai eta zer ez. Eta zer, adibidez, migrantenakin lotuta, guztiz ados, Ameliarekin, lehentasunezko zerbait da, eta gainera niretzako oso arduragarria da, nolabait, migranteak eta euskara pentsatzen ditugun momentu guztietan, bi ideia edo bi diskurtso nagusitza, batetik trabarena, eta gaina traba minorantzkotan, ziur aski euskalgintzatik migranteak traba moduan ikustea euskararen iraupen eta garapen eta biziberritzerako, hori ziur aski txertatuta egon da eta dago oraindik, eta beste aldetik migrantei harrera egiterako garaian eta nolabait justizia sozialaren ikuspegitik pentsatzea euskara traba dela haien inklusiorako. Zan nahi dut, eta uste dut hor asko oztilatzen dugula. Eta iruditzen zait oso mugatzailea zaigula eta bestelako erantzun batzuk ematen hasi behar garela. Eta alde horretatik, hizkuntz politika oso sendoak, estatu politikak, estatuek egin egiten dute. Bai? Zan nahi dut, migrantei harrera egiten zaie toki guztietan, eta harrera linguistikoa egiten zaie. Euskal Herrian ere harrera linguistikoa egiten zaie, kontua da, euskaraz, frantsesez eta gazteleraz egiten zaiela, ez.
Orduan, estatu politikarik egitez badugu horretan, naiz eta eragile sozialen reibindikazio asmo eta borondatetan egon, zan, benetako emaitzik eta zerarik nekez gertatuko da. Beste galdera bat zegoen hortik? A ber, bueno, bat go eta bat askotan esaten da, eta entzuten da egun hauetan, hiru hilabete hauetan asko egin duela euskarak atzera. Nik ez dago sensazio hori, nik sensazioa daukat begiak ireki zaizkigula. Beste tuste hiru hilabete hauetan asko egin duenik, baizik eta errealitate hori zala, eta pixkaten gainatuta egun dela azken aldi honetan geure buruai eman dizkigun mezuetatik eta eman dizkigun ideietatik. Baina, bueno, hori utzita, harimutur asko plantatu dituzu eta asko interesanteak lanketarako, baina Josu Kasieran esan duen idea bati eutxin nahiko nioke, eta da ezinbestekotasunaren ideari. Hau da, esatea, zerbaitetan ezinbesteko izan behar du euskarak, nolabait aurre egingo baldin badu. Eta ados nago, uste, hildo importante badala, Xabierrek plantatzezun, hizkuntz politiko horri diseinatzen hasteko, bide interesante bat izan daitekela. Baina, zuk egin dezun plantamentuak zalantza bat sortu dut, esatezun zuk gutxienez eremu batean izatea ezinbesteko. Ez dakit posible den hori. Osa, ez dakit posible den esatea edo hezkuntzan, edo lan munduan, edo ez dakit nun, ezinbesteko izango da, eta posible da, bakarrik eremu batean izatea, eta horrela aurre egitea. Gehatu zait, pixkat, zalantza hori, ez dut oso ondu lertu, esan izan nun, edo bestela... Bale, hemendik bi urtera beste mainguru batean egiten badugu eta goizalde gateatzen baduzuk, esan zenuen dela bi urte hau, eta honekin ados zaude, orduan igual esaten dut, ez, esan nahi dut, broma gara, baina esan nahi dut, neukere zaukatera bat argi nola hori, baina nondi datorkidan ideia, inspirazio ez da, ideia nondik datorkidan. Hasieratik esan dut, hizkuntza egoerak dinamikoa dira eta gero eta dinamikoagoak. Eta apurtu behar dugu nire ustez ele bakartasunaren eredua. Egu ezita gaude ele bakartasunaren ereduan. Eta hori izan guretzat normala. Eta ele bakartasuna ezartzen ziguten moduan guk nahi genuen geure ele bakartasun propioa. Guk nahi dugu ele bakarri izan, baina euskaraz. Hori izan gure eredua. Igual batzutan aitortu gabea, baina nire uste hori egondala gure planteamendu, hizkuntza planteamenduen oinarrian aspalditik. Uste dut hori apurtu behar dugula gizarteetan gero eta aniztasuna handiagoa dagoelako hizkuntzan da batez ere gizarte aberatzetan, gurea bezala. Orduan, igual peluzera, igual pentsatu beharko da, gizarte bakarrean hizkuntza ezberdinak egongo direla. Guk zorionez, prestakuntza handiago daukagu, ze ohituta gaude bi hizkuntzetan mugitzen, hiru hizkuntzetan mugitzen. Baina pentsatu beharko da gizartetan hizkuntza aniztasuna gero eta handiagoa izango dela. Orduan, horrela ulertuta, pues igual pentsatu behar dugu, bale, lortu dezagun euskara gutxienez arlo batean izan dadila. Hori errealitate bada Afrikako herrialde askotan. Ez nahita, ez dago planifikatua, baina hala da. Jendeak ama o lehen hizkuntza bat du, edo bi, zeren askotan gurasoak hizkuntza ezberdinetakoa baitira, kalean beste hizkuntza bat egiten du, baina gero, eskola, telebista, estatua, legea, eta bat, hori edira normalean hizkuntza kolonialetan, herrialde gehienetan, ez danetan. Eta hor, behartuta bada ere, hor elkarbizitza badago, hizkuntzen elkarbizitza badago. Zuk hartzen duzu, ez dakite, Ego Afrikan ingelesa da hizkuntza nagusia, edarto. Populazioaren 10%-ek edo dauka lehen hizkuntza. Besterik ez. Baina denek dakite, Ego Afrikan funtzionatzeko ingelesa gehiago gutxiago jakin beharra daukazula. Orduan, nik buruan daukadana, oraindik erabat definitu gabea, eta buruan daukadana da aprobatortik doa, hau da, lortuko bagen euskara txertatzea zera batean eta populazio guztia hortik pasatzea, pues igual asko lortuko genuke. Igual errezena guretzat, baina noa proposamen gisa botatzera, zeren gehiago landu beharko litzateke, igual errezena guretzat gauden puntuan hezkuntza litzateke. Pues hezkuntza guztia euskaraz izango da. Punto.
jende guztia pasatzen da hezkuntzatik, urte asko egiten ditu, eta horrekin bermatzen duzuna da jende guztiak euskararen maila bat izatea. Eta hori bermatu ezkero, aukera ematen diozu euskal hiztun komunitateari, eta hemen komunitatea hartzen dut nortasun zentzuan, ez euskaraz hitz egiteko ulertzeko gai denari, ez komunitate sentitzen garen guri, aukera ematen diezu euskaraz bizitzeko. Lehen esan duan moduan, informazioa etorriko zaizu, informatzaileak ematen dizun hizkuntzan, bale, ados, baina ezkenik behar dudan ez hainbeste informazio euskaraz jasotzea, nik behar dut euskaraz hitz egitea. Hori da, nik behar dudan, euskaraz hitz egiteko eskubidea aldarrikatzen dut entzuteko baino gehiago. Orduan, identifikatu ezkero olako arlo bat, non euskara ezinbesteko izango den, gutxienez lortzen duzuna da populazio guztia euskalduna izatea denborarekin. Enik gogo eta hau eginda daukat, eta hortik dator berez, ez hainbesteago Afrikatik, unibertsitatean. Urte askotan, egon gara aldarrikatzen euskal lerroak, eta ez da izert, euskaldun dut, abak izert, eta. Da momentu batean, pentsatzen jarri naiz, bueno, igual egin behar duguna da, gradu guztiak izatea eleanitzak edo elebiduna gutxien, ez? Horran, horrekin zen lortzen dugu edo, bueno, euskal lerroan gaur egun dauden ikasleak erderaz ere ikasi beharko du zerbait? Bale, behartuko dut, baina neurri berean erdal lerroan dauden ikasle guztia behartuko ditut gai batzuk euskaraz ikasten. Zer lortzen dut? Azkenean, danak euskara maila bat izatea. Eta horrek permititzen dio euskaldunari, euskaldun osoari, osoa esaten dut, ez gaitasunez baizik, nortasunez, motivazioz eta horrek permititzen dio horri bere bizitza euskaraz garatzea. Eta berriro dio, tehen ikusi dut, etorgizuna izango dela, orain baino gizarte eleanitzagoena. Ez dut esaten Afrikako egoerara joango garenik, egoera berriak izango dira, baina orain baino eleanitzagoa bai. Orduan, ez naiz hainbeste enpeinatzen euskara hizkuntza bakar bihurtu dadin, baina gutxienez nire esku balego bai, Zanik barita bat balego laiteko tak, noski, baina ez dago. Orduan, igual nire esfortzua bestean zentratzen dut. Gutxienez ziurtatu dezagun arlo bat, populazio guztia pasatu arazten duena, eta hori, hor, ezinbesteko izan dadila. Hortzi doa, baina ez daukat oso elaboratua, Osa, dira, ideia solteak, hemen dipi urtera bat inotxu, da? Enuen, esan, dana grabatuta gelditzen da, baina tira. Hemendik bi urtera errepikatuko dugu, ia gogoratzen garen bere esana, orduan igual beste fase batean egongo zara. Ego Afrikan euskara irakasten edo. Fasean bagaude pozik. Amelia Barkin, Idurrezki Zabel eta Josu Amezaga eskerrik asko hiruroi, agurtzeko Paul Bilbauri emango diogu hitza. Ez zan agurtzeko, baina, bueno, agurtu ere ingo dute. Galdera ez zan, a ber, azkenean, agurra, bueno, eskerrak ematea oso gusto da, eta, bueno, azkenean aipatu zertara zetorren main gurua, eta puaz elementu atera dugun, eta, ni, bueno, Juan Marik aipatu duena, kao, agian, ez da horren beste, ez, hizkuntza eskubideak urratu dira edo euskara gutxi hori ikuste dut, eta dena aipatu da, eta Ameliak guztut oso ondo markatu duela, ez dela bakarrik gertatu hizkuntzarekin, alegia egoera gutxiagotuan dauden beste hainbat eremurekin gertatuena, benetan ikusi dela ze sistema ahula dagoen. Eta zain dut, hizkuntza eskubideen kasuan ikusi da, gaur egun edauta dagoen sistema, ondorioz, gaur egun indarrean dagoen dauden hizkuntza politikek, benetan ez dutela beraien funtzioa betetzen, alako tsunami bat etorri denean benetan azalean utzi duelako ez bakarrik hizkuntza eskubideen urraketa, uste ez hori larria da, baina larriagoa da agintariek baliatu dituzten argudioak. Alegia, hizkuntza eskubideen urraketetara ohitua gaude, zoritzarrez, baina entzun behar izatea hemen garrantzitsuena informazioa presa daukago eta barrekoak, alegia hori, azkenean benetan usten dute, zauria benetan ze zauri zakona da. Hala ere, bueno, nik esan nuen hori gero euskaratik, zerute eta bi, izlari hoien filosofiare jarrikiz, homen ikustu dut honek aukera batzuk zabaldu bituela, aipatu da, ez, beste eragileekin, homen ikustu dut, ez dela errezak,
oso naiz eta diskurtsoak bateratzen ari garen, ez, berdintasuna, gizarte berdintzalea, justizia soziala, demokrazia, ez dakit, koesioa azkenean, baina oraindik, bueno, gustutorre oraindik egin beharko dugula bidea. Zain dut egia da parametro berdinak baliatzen ditugula gizarte berri horren eraikuntzan, baina oraindik ez dakagu eraipatu, oraindik ez dakagu eskultura hori, pues beste eragile horiekin gure aldarrikapena parte hartzeko, ez? Ertzetan gauden horiek esten dugu erdigunera etorri behar dugula, baina oraindik ez dakagu garatuta benetako kultura hori, bueno, empatia hori sortzeko eskubideen horraketan. Ta azkena, torteatot gero euskaratik, omegu bai uste dugu, eta edurrega ipatu du ez, adostasunena. Zalantzari gabe, guk gero euskaratik ezeten dugu, diagnosi bat hori ere egin behar egia tsunami honek edo lurrikaronek uzigituen alboko kalto endorioan neurtu behar dira, baloto behar dira, ze hor, bai iruditzen zait, premiazko neurri batzu jarri behar direla, eskuntzakoa, eguzu dira nahiko gutxienez, sektore batzuetan, zebeste batzuetan, barkatu esatea, baina badirudi arazoa dela aber zenbat musuko egongo den edo aber liburutegiak gela bihurtuko diren, zoritzarrez guneetan bai, baina geste gune batzuetan nik gutxienez oso gutxita entzuten nahi naiz hizkuntza arrakalarena, naiz eta nik ustez oso kezkarria izan, eta horregatik, nik uste duten nahi batu dela, ez, eta hortik goaz, epertain batean adostasun, enengo adostasun sozialak eraikitzera hizkuntza politikaren bueltan, adostasunak behar dielako, eta ez bakarrik endogamikoak, euskalgintzarenak, eta gero nik uste adostasun sozial horiek trinkoak direnean, orduan jauzi egingo dugu politikoetara. Nik uste hor, bai egingo nuke, lehenengo sozialetik abiatu, hor aipatu dien eragile horiekin, aber adostu, non duden gutxieneko horiek, guk ere, zein barko dugu agian beste gai batzu ez, normalean, oiutaz baden gai horiez, eta gero jauzi egin politikora. Baina positiboa bai, lehen esan dut, iruditzen zait, krisionek onena ere atera duela, eta ez da hemen berria antolatzaietelako, baina euskarazko edabideek egin duten lana, sortzaiek egin duten lana, zera, benetan komunitatea zaintzeko, egin duten lana hori norbaitek aitortu beharko du norbait, ze Volkswagenek edo Mercedesek ez ditu jarri bere autoak osasun publikoaren mesedetan, hori ere esan beharra, eta bueno, iruditzen zait, alde horretatik, honek, bueno, bez, gazi gozoa, baina gozoa ere utzi duela, eta bueno, horrek esan nahi du komunitateare badagoela, ez prest aurrera jarraitzen. Eskerrik asko denoi etortzeagatik, eta hurrengo batera arte, jarraituko du Geroa Euskaratik kanpainak, eta jarraituko du horren berri izaten. Agur!